eta azken mai ingurura etorri zaretenok ziur aski sorpresa batez aurkituko duzue, hiru partaidetik bakar batekin egongo garelako. Alde batetik, COVID-a garaian gaude, eta ziurgabetasun egoera honetan, islari batek COVID-a zuela esan digu, eta sukarra zegoen eta ezin izango zuela. Eta besteak esan digu gaur gora berakadak zituela, bere burua ispiluan begiratuta, erabaki du ez zegoela bere burua erakusteko modurik, eta baita ere barkamena eskatu digu, eta ez gara beraiekin izango ez da ere. Eta hori, azaldu nahi genizun, gure egitaragua prestatzen ari ginenean, alde batetik nahi genuen osasungintza esparruan ze gertatu den toki desberdinetan eta ikuspegi desberdinetan, baina batez ere osasungintzarekin zer ikusirik barruko esperientziak ona ekartzen. Eta azken mai inguru honetan, nola COVID-a gizarte osoan eragin du, nahi genuena zen gainetik, kanpotik ikusita, ze ikuspegi desberdinak genitzaken, hortik datozen begirada horiek, gehitzeko gure ikuspegiari. Hortarako erabaki genituen hiru pertsona, arlo desberdinetako pertsonak, alde batetik Hugo Mayor pandemia bizi zen garaian osasungintzatik hurbil zegoen, unibertsitatean Ikerbasken egiten zuela lan, eta baita ere PCR-en arduraduna edo sasi arduraduna izan zen, eta sanitarioz kanpoko neurriaz nolabaiteko arduraduna izan zen, eta baita ere besteak beste bere esperientzia eta beste pertsona desberdinen esperientzia baita ere metatu zituen edo argitaratu zituen COVID-19 liburu zurian izeneko liburu batean, eta hori ikusten bali baduzue ziur aski gure mai inguruan aurkeztu behar zuen besteak beste esperientzia horiek edo hor argitaratu izan zena, eta hori nahi baldin baduzue irakurri, alduzue eskuratu liburu zuria COVID-19an, eta alduzue eskuratu jeitzi eta irakurri, eta horrela ez duzue dena berak esan behar zuena galduko. Bigarrenik, Arantxa Iraola genuen, eta Arantxa Iraola Berriako kazetaria eta hedabideetatik izan den ikuspuntua ekarri nahi genuen gure mai ingurura. Kanpoan izan den informazioaren inguruan, berak horrelako egoera bizi izan duelako. Orain aurkeztuko dut pixka bat gehiago. Eta azkenik, pentsatu genuen, oso importantea izan dela pandemia honetan zehar, zainketa esparru desberdinetan. Eta hortarako, zorionez, genuen, Matxalen Lejarreta, bera ikertzailea da, EHUn egiten du lana, eta ikerketa multizentriko batean egon da partaide, eta ikasketa horretan aztertu dute zainketak nola izan diran zahar etxeetan, hain zuzen ere bera hori kudeatzen zuena, beste alde batetik, etxez etxeko laguntzaileen artean, gero zaintza familiarra eramaten zituzten pertsonen artean, eta baita begirada bat ematen zion, kanpotik etorritako jendeak zemotatako egoerak bizi izan dituen, eta hori dena genero ikuspegitik zeharkatuta, orduan bere lanak, bere esperientziak eta bere jakinduria oso importantea zen ona ekartzeko, baina ezinezkoa izan da. Horregatik, nahi nuen bakarrik aipatu, baten batek aukera baldin badu,
egin duten ikerketa aurkeztuko dutela Bilbon apirilaren lehenean Bizkaia areton, eta hor egingo dute azterketa osoa, aurkeztuko dute egin duten ikerketa sakona eta polita eta benetan oso interesgarria dena, eta ordezko aukera hori izango duzue, eta ziurazki izango dira geroago liburua eskuragai izango da, eta hor aukera izango duzue hortan interesa duena informazio hori hortik eskuratzeko. Eta hemen Arantxa dugu, Arantxa kazetaria da, Berriako kazetaria, berak esaten duen modura, berak koordinatu egin du edo botzera emailea da, bere kazetari taldeen lagunak, eta modu aktiboki ikusi dugu berri asko, elkarrizketa asko, toki askotan zirela, eta berak ekarriko digu, berak ezagutzen duen esperientzia, eta berriaren bitartez, eta gainera, zirazki, beste kazetaritza munduan edo edabideen munduan informazioa nola zabaldu zen, eta gero izango dizkiogu horren inguruko galderak egin. Eta hori da. Ondo, eskerrik asko, Lazaro. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Kazetari xume batekin konformatu beharko ezute, entzun dituzue zetozen beste bi solaskideen soslaiak, haien arrimuan jarduteko esperantza nuen, baina, garai pandemiko hauetan, ziurgabetasunak erabat irentsi gaitu, eta horren ondorioa ere badau, ezta? Egingo dudana, ni Arantxa Iraola Alkorta naiz, Berriako kazetaria naiz, eta, nator talde oso baten izenean, 2 urte luze pasatu ditugu gai honi erreparatzen, gai honi begira, eta jakina, ondo gogoan dakat, lehenbiziko albisteak, ni Euskal Herria saileko kazetaria naiz, eta osasun gaietaz, azken urte hauetan, nik erreparatu izan diet, beste gai askoren artean, bereziko osasun gaietan, eta utxinatik zetozen kontu haiek, normalean niri tokatzen zitzaizkidan, ez? Bere ala konturatu ginean, kazetari bakar batentzako lana etzala ura, ez da? Bere ala gaina dene irentzi zuen, azala jarri dizuet, hemen ez dira oso ondo irakurtzen hor, baina ondo fijatzen bazeate eta ez bazeate fijatzen lasai, nik esango dizuet hor ze jartzen duen, batzutan txispa pixka bat badugu lan egiteko orduan, hau izan zen, egin genuen lehendabiziko, zakit berria ezagutzen duzuen, berrian igandetan reportaje luzeak egiten ditugu eta gai bati erreparatu eta hainbat ertzetatik aztertzen dugun. Normalean gai diferenteak izaten dira, baina 2020ko txail martxotik ondorengo hilabeteetan denak gai honekin lotutakoak izan ziren. Hau izan zen egin genuen lehengoa, eta horra agertzen den izenburuan oroda virusa jartzen du. Batzutan txinparta, ez dakik amonarrezek zesango luke, baina batzutan txinparta pixkat izaten dugu, ez da? Titularrak egiteko orduan, eta alaxe izan zen, bapatean dena zen virusa, oso denbora gutxian, Hasieran neri etortzen zitzaizkidan, hemen badago, guk kazetari bat gurea, hasieran neri etortzen zitzaizkidan erredakziokoak, eta honek ze itxura du, eta ez dakit nik konturatu nintzen, goizean uste nuela gaia oraindik ere hasi berritan, edo tankera batean, eta ilunabarrean edo alde egiten nuenean, beti azken ordukoekin geratzen den lankideari esaten niola, adi aldatu egingo dago, eta nik sekula santen ez nuen ikusi, olako gai bat hain mugikorra zena, hain beste aldatzen zena goizetik gauera, ez? Eta batean konturatu ginen zerbait haundila zetorrela. Eta pixka bat ekarriko ditudana da, 2 urte luze hauetan, egin behar izan dugun lan horretan, atera ditugun 10 gogo eta taldekideekin konpartu dituta daude, eta pixka taien bozera mailea izango naiz ni gaur. Taldekideekin kontrastatuta daude, zuzendaritzako kide batekin ere kontrastatuta daude, izan zitez, 10 dira eta izan zitezken beste 30, oro izan dau. Osea, honek dena irentsi du, eta erronka informatiboki, erronka oso handia izan da. Ze ikasi dugu, lehenbiziko gauza, informazioa ematea, kazetaritzaren oinarrizko funtzioa dela. Ni honetaz zen izan gogoratu asko hitzein dugu 2 urte hauetan, baina Maita Seonzio lankideak, santzidan behin hola berriketan ari ginala gai honi buruz, santzian, hola, egin zizuten elkarrezketa batean, tokatu zaigu batean da bestean, santzenun konturatu ginala ze garrantzitsua den informazioa ematea. Nien itzan gogoratzen hori esan nuela, baina pixka bat hemen esan beharrekoak prestatzen hasi nintzenean, argi izan nuen, lehenbiziko erronka informazioa ematea zela. Zerbait haundila zetorrela ikuste bagenekien, ez jakintasuna zan nagusi, ziurgabetasuna,
bagenekien ja larritasuna zeukala, kutsagarritasuna handia zuela, pixkat, oain egun hauetan, azkeneko aste hauetan, Ukrainian gerra lertudan horrekin eta inoiz baino gertuago tokatu zaigu, eta horrek aparteko larritasun bat eragin digu. Nik uste antzeko sentsazio bat izan dela, albiste hau handia da, zer ekarriko du, ziurgabetasun horrek badu pixkat pandemia hasieran sentitu genuenaren tankera pixka bat, ezta? Nik uste zorionez berehala erreparatu geniola informatzea gure jardunaren ardatz nagusitako badela, ezta? Informazio ona ematea eta osasun krisi bat zala berehala ulertu genuen eta lehenik eta behin horixe bilatu behar genuen. Informazioa zegoen ez jakitasun horren barruan, geneuzkan apurroiek behintzat, ondo bilatu eta ahalik eta ondoen aurkeztea irakurlei. Nora joko genuen hortarako? Zientzialarien gana. Lehenbiziko atea, nor jakingo du pixka bat honi buruz, zientzialarien gana, ordurako ere, beste edabideetan egin zuten bezala, ondo gogoan daukat, eta ekarri egin dut, hori da, egin genuen lehendabiziko elkarrizketatxoa, ordurako ja albistea hortzegon, periodiko Euskal Herria Saila albiste horrekin zabaldu genuen, virusaren edapena, oraindik ere ez genekin oso ondo zertza, baina lehenbiziko elkarrizketa miren basarasi egin genio. Noi da, egin genuen lehenbiziko elkarrizketa, lenguan galderak irakurtzen egon itzan, eta ze xalotasuna galderak egiteko orduan, ez? Eta miren eren erantzunetan eroai, segura eski orain irakurriko balitu, ez? Baina, bueno, zan zegoena, ez? Ez genekien askorik, eta horren arabera, hasi ginen, informazio ahalik eta kontrastatuena eman dezakeen oien bila. Albiste hon bat eman nahi dizuet. Albiste oso hon bat. Eta da, kazetariok, nantzaleku ematen duenek, sarearekin jarduteko era izan dugu. Ez? Mila urte asko da mazkilanian, egunkarian hasitakoa naiz, eta oso harro esaten dut gaina egunkarian hasitakoa naizela, eta garai hartan, egunkaria itxiz diguten aurreko garai hartan, nigo handakat egon zela alako loraldi bat zientzia kazetaritzarena edo zientzia gaiena, ez da, giza genoma deskodetu zen, doli ardiaren garaiak izan ziren, eta bueno, gogoan dut, erreparatu geniola gai hoiei tentuz erreparatzearen garrantzia, ez da? Eta hasi ginela gai hoiek jorratzen. Eta ni orduan konturatu nintzen zeinen zaila zen kazetarien erritmoa lotzea zientzialarienekin edo aditu direnenekin, ez da? Zientzia aditu direnenekin. Halako ikerketa ateratzen zen, etortzen zitzaizkizun zure arduradunak, ez? Esan, atera da, eta medio guztetan dabil, eta atera egin behar dugu. Eta, zenun, zipitzeik ulertzen, eta nora jo, ez da? Eta nola, deitzen zenion zientzialari bat zenekin oso ondo nori, eta esaten zizun, oso interesantea da ikerketa hau, baina nik 2 egun behar ditut hau irakurtzeko. Eta zuk esaten zenun, 2 egun. Eta niri ari zaizkit esaten 4 orduan, nire entrega ordua baino lehen, hau esplikatu egin behar dudala, ez da? Hori ariketak. Nik, zenbait zientzialariko reman diguten laguntza ez dut inoiz nahiko eskertuko, ez? Ana Zubiagarakin behin gogoratzen dut, alabei afaria prestatzen ziren bitartean partenogenesia zertzan esplikatu zidala. Eta ulertu egin nuen alako modu xalo batean, eta esplikatu egin nuen, ez? Geratzen zaizkizun gauzak dira, zuki zerdi asko bota dezulako, irriste egiteko zorian ikusten zehalako, ez? Eta hor konturatzen itzan askotan erritmoak diferenteak zirala, ez? Zaten, abek motel egiten dituzte gauzak, eta zurruntasunez, eta zehaztasunez, eta guk asko, azkar, eta askotan zehazgabetasuna handiarekin, ez da? Orduan, garai haietatik, orain, 20 urtera edo 25 urtera, ze gertatu da? Zorionez, harremanak oso jorituta sumatu ditu dela, ez da? Eta pandemiaren berri emateko garaian, informatu ahal izan dugu, eina handi batean, zientzialariek egin duten ekarpen ikaragarriari esker. Eskua eman da jardun dago haiekin, ez? Claro, zientzialariak esaten ari naiz, bai, zientzialariak, baina, claro, hau, hasieran jarri duna bezala, oro da virusa izan da, bai, zientzialariak, zaintzaren mundua oso garrantzitsua izan da, etikaren mundua oso garrantzitsua izan da, sortu diran duda, genekien jende ari zela hiltzen ospitaletan bakarrik, hor galdera batzu erantzun behar zitzaien,
Bagenekien batez ere adinekoei begira adinekoei erasaten ziela gaitz honek, horrek ere duda batzu sortzen zituen, ez? Adinkeriaren inguruan, bueno, ez dakit, ez, dena zan, eta esan nuke, hemen aipatu dutelen aurreko mailan zeinen jarrera hona gontzen, ez? Lagundu egin nahi genuen, ez? Esaten zan pandemia honek hobeak egingo gintuela, nik hori ez dut inoiz sinistu, baina egia da momentu hortan bazegoela atea jo, ez? Atea jo iritzi eske, atea jo laguntza eske eta berehala erantzuteko zea bat, ez? Eta hor oso eskuzabalak izan dira, aditu asko, eta haiei esker gauza asko kontatzeko era eman digute, ez? Orduan hori ere nik uste hemen markatuta utzi ditut, bat harremanak jorituta egon dira, eta nik uste hori oso garrantzitsua dela, harremanak garai batetik bentsa nik jorituta sumatu ditut, eta uste dut hori nabarmentzeko zerbait dela, eta baita ere esango nuke eskuzabala izan dela jarrera haiena, ez? Eta hori ere nik uste dut, bueno, nabarmentzeko zerbait dela. Hemen ekarri ditut adibide batzuk egindako hau izan zen, baita ere, balen erakutsi duzuedan, orodabirusa horren atzetik etorri zena, ez da? Hau, Jakes Goikoetxeak egin zuen reportaje luze bat izan zen, bueno, zer genekin momentu hortan, zientzia zehar izan argitzen, eta zerrez, zea horri buruz, ez da? Eta hemen ja, adituak, hau López Goniñerekin izan zak, egindako, bere hitzai esker, josial izan genuen testu hori, bestela oso zaila izango litzateke, ez da? Eta hau izan zen, esan genuen, guazen oinarrietara, guazen virus bat zer dan esplikatzera, ez da? Eta EHUko Elisabete Arresaren adierazpenei esker, esplikatu ahal izan genuen. Hau, adideak ekarri ditutola puntuz-puntukoak eta orain uste horrelakoak pila bat atera ditugula. Asko jodegu informazioa horrela aurkeztera, puntuka. 1, 2, 3, zergaitik, gauzak oso xume esplikatu bergenulako, oso argi, informazioa, lehenengo puntura noa berriro, informazioa ematea zen hemen gakoa. Orduan olako lanak hemen lankide gogoan izango dute. Ez dizuet esan nola izena genuen korotaldea izan gera, ustez berrian talde gutxe gondiala izena izan dutena, baina izena eta dena genuen ateratzeko kontuak, ez, ze dimensio hartu zuen horrek, ez, deno ginen, ez, eta korotaldean olako lan pila bat egin ditugu, ez, puntuzka gauzak azaltzeko, ez, guazen oinarrietara eta gauzen atalka eta xume gauzak guk ulertu ala. Nik virus bat zer lan esplikatzeko gaitasunik ez dut. Baina norbaitek esplikatzen badit hori irakurlei adierazteko, bueno, izan ditzake tresna batzuk, komunikatzeko daukagun gaitasun edo ofizioari esker, ez da, gure ofizioa bada hori, kontatu diguten hori ondo adieraztea. Horrelako lanak asko egin ditugu eta gauza oso garrantzitsu bat, gaur egun badakigu zer irakurtzen dan eta zer ez dan irakurtzen. Garai batean papererako lan egite genuenean, bueno, egite genuen lan bat, inorketzuen irakurtzen, baina ez genekin, edo asko irakurtzen, orain gaur gure lan egiteko modu asko aldatu da. Eta gauza hauek askotan erantzun ona izan dute. Jarraituko dugu honi buruz hitz egiten, baina hori izan da, informatzea garrantzitsua izan da, eta holako lanek egiten direnean bereziki hori bilatzen da. Ez? Puntuka, gauzak, guazen aletzera, guazen xeetzera zer dakigun orain arte. Sarearekin jarduteko era izan dugula, eta 3. puntua. Sare hori oso trinkoa izan da. Nik uste, hori, eta behin baina gehiagotan adierazi izan dut, idatzitako gauza batzutan ere, zenbat eskertu behar diogun sare horrei egindako lana. Hemen izen batzuk aipatu ditut, ez da? Hugo Maior, gaur hemen egon behar zuen, Ana Galarraga, Miren Basaras lehen aipatu dut, Gorka Oribe, Izortze Santin, Joseba Bikandi, eta beste, ez puntoa jarri ditut, izenak aipatzen hasita beti geratzen delako bidean jendea, horiek dira pixkatu igual zientzia ikuspegitik, beste ikuspegi batzutatik, beste aditu batzuk. Baina horiek egin duten lana, bereziki, komentatu izan dugu gure taldean, ez? Batzutan ja erredakzioko kideak ematen zuten, ez? Telefonoa hartu eta orain, gainera, ziurgabetasuna etengabe aipatzen da, galderak etengabe joan dira aldatzen, ez? Zenbat aldiz gertatzen zitzaigun, korotaldearen bilera egin, eta, hitz egin behar dugu orain, honi buruz, eta honi buruz, eta honi buruz. Ja, karo. Gero igual, betikotzen zitzaizkigun gai horiek, egunerokoari erantzuteare lan ikaragarria izan delako. Osea, egunero zegoen zerbait, eta handi bi astera, erreparatze genien, landu beharreko gaietan jartzen genituen gaiei, eta konturatu ginen zahartuta zaudela. Galdera horiegia erantzun da zaudela, agian guk ez genuen izan habilidadea edo gaitasuna erantzuteko, baina ja nola gaiterea, eta edo aldatu egin ziran. Orduan hor, galderak etengabe aldatzen joan dira, eta zientzialari talde hori egonda neurri batean gure lan erritmora ere egokitzuta. Ez? Deitu eta orain txertoa. Orain txertoaren dosiak. Orain, ez dakit, txertoaren dosiaren 3. zera. Osea, beti egon dira galdera berriak
Eta hor oso adi egotea tokatu da, ez? Etengabeko aldaketa fasean. Hori da batetik guk telefonoa hartuta deitu eman diguten erantzuna. Eta izan duten pazientzia guri gauzak esplikatzeko, eta izan duten jarrera eraikitzailea beti. Eta gero esango nuke, guk deitu gabe ere egin duten lana beraiek. Sare sozialetan eta egin duten lana, informazio egarria oso handia izan da, eta haien eta beraiek egin duten ekarpena izan da oso garrantzitsua. Beraiek ere sortzaileak izan dira, ez? Ikaragarri informatu dute. Munduan zeuden ikerketen gainean eta etengabe informatuta eduki gaituzte. Beraiek kaxara. Gero emango ditut adibide zehatzago batzuk, egin duten lan horrena. Orduan, horrei toki egite aldera guk egin genuen beste zea bat izan zen, pentsaldian, hasieratik ikusi zen, haiei tokia ematea komen izela, hasieran zientzia ikuspegitik egin zira, pentsaldian horretan, hainbat adituk, jardunte, beraien gogoetak egiten izurri garai honi buruz. Horra nagalagarra jarriet, gure izarretako bat izan delako. Emakume honek egin duen ekarpena izugarria izan da. Batetik telefono hartutakoan deitu egin dute, bestetik beraien gogoetak plazaratu dituzte, eta oso mamitsuak izan dira askotan, eta irizpide oso kritikoarekin eta oso begizoliarekin egindakoak. Eta hemen zerrenda egin dut, ez da, pentsaldian horretan zenbat adituk parte hartu duten, eta zenbat tankeratakoak izan diran, ez da? Hor daude ekonomian adituak, gizarte zerbitzuetan adituak, zarretxeen kudeaketari buruz, edo bertan ematen den zeari buruz adituak, hezkuntzan adituak, langileen eskubideetan adituak, ez dakit, feminismoaren ikuspegitik irakurketa oso zolilak egiten dituzten adituak, ez dakit, orduan medikuak, erizainak, oro da virusa. Eta orduan, iritzi eske jo behar izan dugunean ere, jo behar izan dugu, oso ate asko jo behar izan ditugu. Eta lehen esaten ari nintzana, Twitterreko kontuabek sua kia bota dute pasadan bi urte hauetan, ekarpen ikaragarria, guk ez dute edabiderik behar izan hauek beraien atzetik inor joateko. Beraiek egin dute ekarpen handia, informatzeko, gogo eta sustatzeko, eta hor izortzena, ugorena eta anarena jarritut, igual 3 ezagunenetariko batzuk izan dira, baina egin duten ekarpena oso handia izan da. Eta zenbaitetan, ekarpen hori eragile izan dira, ez? Eta haiek eragindakotik ere edan egin dugu. Bi adibide jakin jarriko ditut. Hugo Maiorrek adibidez, taki gogoan izango dizute, orain dela hilabete batzuk, aireztapenaren gainean ohartarazteko, manifestaziora bat atera joan zan, eta manifestazio horretan neurketa batzuk egin zituen, ez da? Beraiz, asko jardundu aireztapenak duen garrantzia nabarmentzen, ez? Eta zenbait tokitatik behar adina garrantzia zaiola eman salatzen ere bai. Eta, Twitterren egin zuen ari kontatzen, manifestazio batean egon naiz, eta ikusi dut, aire librean, eta zera, egoera honetan baldin bagaude, zera, ez da? Jende pilaketa handi batek ez du berez arriskuri sortzen, ondorio bat atera zuen. Twitterren ikaragarrizko segida izan zuen, geruko esango nuen ara, hori gurera ekarriko dugu, elkarrezketa bat egin genion, eta elkarrezketa horrek ere segida handia izan zuen, elkarre elikatu dugu, ez? Osea, sare sozialetan eta gertatu diren gauza horiek gurera ekarri ditugu, eta elkarrezketa honek ere ikaragarrizko segida izan zuen, eta hau izan zen Izortze Santinek, oso modu zintzoan, zientzialariek beti egiten ez duten moduan, esan zuen, hau izan zen umeen txertaketaren garaian, ez da, umeak txertatu ez, galdera hori, hor zegoenean. Eta berak, aitortuz, berak guraso moduan, ez, ama den neurrian zalantza batzuk ere bazituela, ez, eta zalantza hori onartzen ere, ari bat egin zuen. Esan da, zer dakit nik orain arte, ez da? Eta objetiboki eta nire zientzialari begietatik, zer dakit orain arte. Eta egin zuen alako Twitterreko ari bat, baita ere segida handia izan zuena. Eta handik elkarrezkatu egin genuen, eta horrek ere segida handia izan zuen, ez da? Eta asko mugitu zen, eta irakurleek eskertu egin zuten, ez da? Orduan horre nik uste, elkar elikatu degula, edo gukaienetik edan degula, eta beste modu batera mamitu, eta ematen are, emateko alegin egin dugula. Baina beraiek izan dira, sortzaile, eta beraiek izan dira eragile. Eta hori uste, nabarmendu eta aitortu egin behar dela lan hori. Instituzioak, ez da hain harreman.
ez da injorila izan, ez? Instituzioen ekarpena ezinbestekoa da osasun krisi batean, eman dira prentsaurrekoa, jarri dira bideak izurriaren jarraipenerako datuak emateko, eman dira argibideak, esan nahi dizut uste, lan asko eginda. Baina informazioan zenbaitetan, erabakian zergaitia emateko orduan, izan ditugu guk zalantza batzuk, ezta? Ekarri dut, titular hau, beste garaian asko mugitu zen elkarrezketa hori, eta elkarrezketa honen mamilak uste pixkat esan nahi dudana adierazten dula, ezta? Bizitza aldatu hau izan zen egin genuen elkarrezketa serie bat, horrelako lanak ere dezente egin ditugu, eta pixkat izurriaren inguruan, ezta? Ja, izurria aurreratuta zegoela egin genuen hau. Eta jakiundeko endakari, Juan Ignacio Pérez Iglesias izan zen elkarrezketatua batako bat, eta pixka gai horien inguruan galdera batzuk egin genizkion, bera badalako, ez da? Zientziaren divulgazioaren garrantzitsua eta kultura zientifikoa gizartean txertatzeko orduan, erreferente, saiestezin bat, ez? Eta pixka elkarrezketatu genunean, hortik jardun genion, eta titularra atera genion, baina nik uste baduela bere funtsa, adierazteko askotan, bizitza aldatu behar izan dugu pandemia honekin. Maskararekin ari naiz ni orain zuekin hizketan, eta hau txikikeria bada, zeren etxean sartu behar izan gintuzten egun bat, sartu behar izan genuen egun batetik bestera, eta hori kasurik onenean, ez? Bestea daia kolektibo zaurgarrian entzat, nola, askoz ere gordinagoak izan dira, honen guztiaren ondorioak, ez? Eta horri ere jarri diogu begirada bat alizan dugun neurria, bestela ere, esan dizut egun batetik bestela izin duzula lanera joan, edo lanera joan behar duzula etxean geratu behar duzula lanean, edo tabernatara ezin duzula joan, edo taberna itxi egin behar duzula, eta zure bizibidia airean geratuko dela, bizitza guztiz hankaz gora, jarri diguten gauzak izan dira. Eta hor nik uste, pedagogiak, gauzak ondo azaltzeak eta informazioan bat emateak hasierara noa berriro, lehenbiziko puntura ez dut alferrik lehenbiziko jarri, garrantzi ikaragarria dutela, eta ez dakit askotan behar bezala asmatudan gauza horiek azaltzeko orduan, ez? Eta ez dakit, eta gainera gasu batzuk egon dira, ez dakit, maskararen erabilera bera, krisialdearen hasieran gogoan izango ez dute auzitan jarri zan, ez da? Eta zientzia baino arrazoietan ez zegoen oinarrituta, baina hala ere auzitan jarri zan erakundeetatik, ez? Izurriaren azken fasea, nik uste eta adibideak asko daudela, baina lehendabiziko faseko hori izan daiteke, maskararen erabilena, eta bigarren fasekoa da, osasun ziurtagiriaren inguruan hori defendatzeko zenbateko argudioak eman diran, eta horiek ere ikuspegi zientifiko batetik askotan nola funts urria izan duten, ezta? Orduan, hor, ez dakit batzutan izan dan ez asmatzea gauzak azaltzen, instituzioetatik ere, askotan ikuste dut, albistearen alderi politenak emateako gustatzen dela, ez? Eta perfilik onena erakustea beti, ez? Eta kasu honetan, egon dira zaitasunak eta egon dira erabaki, hain xamurrak ez direnak azaldu beharra, ez? Eta horien zergatia asmatzeko orduan, eta batzutan gainera, kultura zientifikoaren oso ertzetan ibili dira, edo esaten ikuspegi zientifiko batetik ez du funtsik, ez? Horrek ze sortu ditu gizartean kontraesanak, eta kontraesan horien aurrean guk ere nik uste begila jartzen asmatzeko alegine egin behar izan degula, ez? Beste adibide bada aerosolena, ez da, aerosolen garrantziaren inguruan, neurri handi batean izan dugu lehen aipatu ditudan aditu hoiei esker, beraien lana egiten ibili dirala sare sozialetan, zeren instituzioei kosta egin zaie, mezu hoiek ematen hastea, eman dituzte berandu eta eman dituzte kostata bezala, ez? Horrek segurazki ondorio batzu dituelako, ez da? Orduan hor lehen disfuntzio hitza erabili dute batzutan, ez? Disfuntzioa ikusten zutela, ez? Hospital barruan zeukatenaren artean, mundu horren artean, eta gero gizartera atera, eta ematen du ez dagoela ezer. Hemen disfuntzio batzuk ere egon dira, ez? Instituzioetatik eman diren mezuen artean, eta gero zientzialariek, beraien argudioekin eman dizkigutenen artean. Hor erdian egon gara gu, ez? Eta hor, kontraesan horiekin, horiek biluztea ere nik uste gure eginkizunetako bat izan dela, eta nik uste hortik ere ikasbide bat atera beharko genukeela. Hau da, nik uste titularra honek badula berezea, ez? Esplikazioak eta informazioak eta zergatiak eta
Eta mugak ere bai, mugak erakustea ere oso garrantzitsua da, orain arte, ez? Hori Ana Galarragak eta Miren Basarasek eta zenbat aldiz esan digute, orain arte. Eske, titular oso potoloa gustatzen zaizkigu eta nik uste eta askotan agintariei ere gustatzen zaizkiela mezu oso argiak ematea, baina zientziak zerbait baldin badu ziurgabetasuna ere bada, ez? Aurrera doalako, doan metodo zientifikoa aurrera doalako, ez da orain arte hau dakigu, baina bihar ez dakigu justu nun egongo garen, ez? Elkarrezketa honetan, Perez Iglesiasek oso ondo eman zituen gako horiek, eta nik uste dut hor askotan falta izan dela begirada hori txertatuta edukitzea. Jakina, gero instituzioetara jo dugu, ez da? Hemen daukagu Gotzone Sagarduiri egin genion elkarrezketa, hemen daukagu, tokatzen den bezala, Santos Indurain egin genion elkarrezketa, eta beraiek ere, eta jaso beharreko mezuak izan dira, zalantzari gabe, eta eta instituzioetaz ari garena, beste muga bat egonda askotan, kosta eginda profesionalen gane iristea. Kosta eginda, lehen Jon Ortzaiz eta Bilok, nire lankide hor dago, eta horre entzuten egon gera aurreko maila, eta ikaragarri interesgarria iruditu zaigu, ez da? Ikaragarri interesgarria iruditu zaigu, hiru profesional entzuteko aukera izan degulako, ez da? Eta askotan profesionalen gane iristea kosta egin zaigu, prentsa bulegoek eta hor muga nahiko estuak jartzen dituztelako, eta seguraski pandemia baten erdian eta ziutako, ospital bateko ziuetako oheak beteta daudenean, medikuek eta erizainek izango dituzte lan garrantzitsuagoak berriako kazetari baten erantzunak ematea, baina hori ere ulertzen dut, ez? Baina batzutan instituzioetatik eta uste dut hori beste edadibide batzukin ere kontraste, egin dugun kontrastean, Nafarroako gobernuan egia esan gauzak normalean xamurrago joaten dira, harremanak joriagoak izaten dira, baina Eusko Jaurlaritzako osasun sailarekin eta askotan murruak jartzen dira, eta horrek ere ez du errazten komunikazio hori edukitzea profesionalen gana iristea. Ez guri azkenean, olako egoera batean, zer esate genuen, Jose eukiko genukeen orain dela urtebete profesional horiekin hitz egiteko modu eukitzeagatik, ez? Eta ez da beti erraza, ez da beti jorilla, hori ez daukat hor jasota, hemen gozea honetan, baina badai, gaur hemen entzun ala, pentsatuet nabarmentzeko, denbora daukadala nola bakarrik nagoen, uste dut badela nabarmentzeko gauza bat ere, ez da, dena prentsa bulegoen bidez egin behar da, eta ulergarria da, eta osasun krisi batean, gauzak norbaitek arautu behar ditu, eta norbaitek jarri behar du, gobernatu behar ditu zerak, baina harreman horiek joritzea, eta harreman horiek erraztea ere nik uste badela atera beharko genuken ikasbideetako bat. Egarria, beste hitz garrantzitsu bat. Egarria dagoenean informazioa eman egin behar da. Gauzak behin eta berriz azaltzea ere eskertu egin dute irakurleek. Hori hola izan da. Esan dugu, baina hau ja kontatu dugu. Baina egin dugu piezatxo txiki bat esplikatzen asintomatikoa zer den, eta irakurleek oraindik ere eskertu egin dute, ez? Eta ulergarria da, nahasmena eta dudak handiak izan dira, eta nik uste olako lana jendeak behin eta berriz estematu dituela. Eta gero ikasi dugu oso garrantzitsua dela doi, argi eta zehatz, gauza informazioa ondo ematea. Hori ere oso garrantzitsua. Inoiz baina garrantzitsua. Osasun gaietan ari zeranean, inoiz baina garrantzitsuagoa da. Ez da, hor, denoi dagokigun zerbait dalako, hemen ekarri ditut, piezatxo batzuk, ez da, lehen komentatu ditudan, tankerako informazio asko, ez? 3 dositan 11 gako, ez? Gakoei buruzko informazioa, ez? Gauza oso laburrak, baina oso informazioa ematea bideratutakoak. Zenbait gako, AstraZeneca, gako hitza klabea izan. Zenbait gako AstraZeneca uziari neurri hartzeko, ez? AstraZeneca, batean, ze pasatzen da, ez da? Informazioa argin. Laugako asintomatikotasuna, zer da? Izan zaitezke asintomatikoa, nik arrastoik ez nekien, gaixotasun bat izan ezakeenik, baina asintomatikoa izan intekeenik, ze esan nahi du hori, beti gertatzen da, COVID-arekin bakarri gertatzen da. Eskotan oso gauza xumetara, oso galdera oinarrizko eta xumetara joan da, baina gauza hauek izan dute segida bat, eta izan dute eskertu egin, estimatu egin dira nik uste horrelako lanak. Beste ikasbide bat, atera behar izan deguna, eta trebatu behar izan deguna neurri batean, egina ala, ez da, begira zabala izan behar dugu. Oro da, virusa, hasierara noa berriro, ez da, oro. Oro virusa bada, Ana Galarragari ikasi genion, beste hitz bat, sindemia bada, hau ez da pandemia bat, gizarteko aldagaiak ere eragina dute honetan. Ez da soilik virus bat eta virus honekin ze gertatzen da, honek gizarte faktoreek
pena hemen ez da Maialen Legarreta, ez da horren gainean hitz egiteko, zaintza, baina, bueno, ez, begirada oso zabalarekin jardun behar izan dugu, ez? Askotan sentitu gea gaindituta, nora begiratu ez genekilela. Askotan esaten nian lankide ez dakit nora begiratu. Hainbeste gauza dira, aukeratu egin behar genuen, ez? Eta hor, aukerat begiratzeko orduan, begirada zolila, nik uste gure habilidadetako bat izan gauzala momentu batzutan, eta beste batzutan ez genuen asmatuko, baina oso handia zen, hau, dena hartzen zuelako, ez da? Itzein behartzen adinekoen igoitzez, adinkeriaz, umeak zaintzeko orduan lana eta familia bateratzeko egon diren zailtasunez, konfinamendua, modu gogor eta estuan ulertzeak gizarteko eragile zenbaite ekarri dizkien arazoei, pandemiaren ondorioz areagotu diren buruko arazoez, ekonomian izurriak izan duetuen ondorioez, dena zan. Guk lantzegen dituen gaia be, baina gero egia esan periodikoko beste atalek ere jorratu egiten zuten, ekonomian honek ekarri dituen arazoak, ekonomiako lankidek oso ondo jorratu dituzte. Edo kulturan ekarri zuen desastreaz, ez? Batean, holako aretoak gauza horiek ere, nierinez gutxi asko bereziki birusari begira egon garan taldearen ikuspegitik, baina honek erredakzio osoan eragin zuen, batetik erredakzio guztia etxetik lanean jarri ginen lako egun batetik bestera, eta bestetik denak bakoitzak bere ertzetik gai honi erreparatu behar izan zilolako, ezta? Esan dizu, eta hau lankideekin kontrastatuta datoz, ez da gogoeta bate, beste lankide batek esan zian, garrantzitsua iruditzen zitzaiola batez ere, behar ikasbide batako bazala, apaltasunez eta zintzotasunez jokatu behar genula. Ez da, eta uste dut, oso, ondo esanak daudela, ez dakiguna onartu inberdegula, trampari gabe, eta empatiak ere bere biziko garrantzia izan bertzula, egoera hauetan, ez da? Eta nik horri beste bat erantzi diot, eta ez utxaltzera egitea ere garrantzitsu iruditu zaitez. Ni asko kezkatu nau, ez dakit nire mania bada, nire obsesioa da, baina zenbat hitz egin dugun tabernei buruz krisi honetan, ez da? Zenbat goiburu atera ditugun tabernetara begira, eta tabernetan gertatuko denari, eta gure aixialdiari begira, eta bazterretan gertatzen ari diren zenbait gauzari buruz, ez? Zein bigarren mailan geratu diran, ez da? Eta hor nik hor zer egin dezake kazetariak. Begira da. Nik uste kazetariaren doaia izan daiteke edo kerillare izan daiteke, ez da, begirada da, ez? Eta begirada nun jarri eta nola jarri batez ere. Eta hor, apaltasuna eta zintzotasuna eta empatia eta olako osasun krisi baten erdian ez utxaltzea, begirada hori zolitzeko aldagai garrantzitsuak dira, nire ustez. Hemen ekarri izkezuet, esan dizuet, lehen erakutsi zuet azal bat, baina hori lehena izan zen. Gero egin genuen beste reportaje luze bat, zerri buruz, eskola umeen eziketan, ekarri zituen zailtasunei buruz, horre begira da jarri egin behar izan zen. Batean umea jarri zitzaizkigun egun batetik bestera etxean ikasten. Eta horrek, klaro, ekarri zituen, ikuspegi askotatik, beraiei nola eragiten ziren, emozionalki, ordenagailua zenbatek zeukaten etxean, zenbatek ez, lana eta familia nola bateratu zitzaketen gurasoek, umeak guztian etxean eukitzeko, galdera pila bat. Segurazki reportaje luze baterako emango zuen, eta beste dozena baterako ere, ertze hortatik tiraka bakarrik atera ziteken. Baloi batera atera behar izan genuen, klaro. Kiroletan ere honek, ikaragarrizko zera ekarri zuelako, ez? Birusaren beste biktimak, hori ere atera behar izan genuen. Ez da, hori izan zen buruko osasunaren inguruan egin genuen pieza bat, ez da? Buruko hori izan zen ja pandemia hasi eta pasata urte betera egin genuen reportaje luze bat. Buruko osasunean nola eragin digunek, ez da? Hau hasieran egin genuen, adinkeriari buruz. Begira da, izan genuen hori inspirazioa esateko, begira da, guazan adinekoi begiratzea. Zer adinekoa izatea orain, virus badatorrean esate dutenio zuri bereziki kalte egingo dizula. Eta adinkeriari buruzko pieza bat egin genuen. Beste pieza bat ekarriet egin genuena, luzea zan baita ere, zertan, ez da, genero indarkeria matxista pairatzen duten emakumeentzat, etxean egon behar izatea konfinamenduan, ez da? Hoiek atera ditut, beste asko ez ditut ekarri jorratu ditugunak, eta segurazki beste asko egon dira, ondorio asko ez ditugunak, begiratu. Zerenka, hoiei behiratu behar izan diago, eta gero, neurrien jarraipena izan da, hemen lehen protokoloak aldatu dira. Protokoloak ospitaletan goizetik gaubera aldatuko zira, baina gizartean bizitzekoak ere bai, ez da? Denak egon gera, Nafarroko gobernuak edo labik zer esaten zuen, etengabe, begira.
Baina begira, dena isialdiare begira. Ez? Nei horrek zer pentsa eman dit. Irizpide kritikoa ezin da inoiz galdu. Begira zoli horren barruan ikustet irizpide kritikoa ezin dela inoiz galdu. Horretarako ahalegin egin dugu. Eta hementxe, ez dakit, ari ziran esaten, osasun ziurtagiria ezinbestekoa zela, eta hementxe elkarrizketa bat, auzitan jartzen duena, hori ez, Txetxu Auzi filosofoarekin egin dagoa esaten, hori hain beharrezkoa alda. Edo, ez dakit, txerto gehiago jartzea gehiago immunizatuko gaitu eta arazo hau onbidean jarriko du. Hementxe, Joseba Bikandikin egindako elkarrizketa bat, hori auzitan jartzen duena, ez da? Nolabait ere, saiatu gera, hor ez otzanak izaten, jaso den guztiaren aurrean, instituziotatik zenbaitetan, era tematuan, era setatxuan iritsi diren zenbait mezuren aurrean, pixkat kontrairakurketa bat edo egiteko ahalegina egin dugu, ez da? Ordua sortu zaigu, azkarnoa esan diatelako hori, ez da? Nun jarri muga? Eta gai honi ere uste teldu jartzaiola. Zeren hor zailtasunak izan ditugu, eta zailtasunak izan ditugu gure artean ere, ez? Denak ez dugulako ikuskera bera izan, nun jarri muga? Zeren ikuspegi kritiko horretan ikuste guztiz ados daudela. Baina gero horrazi ziren beste ikuspegi batzuk gero eta indarra handiago hartzen, eta izan ziren, birusa bezala auzitan jartzen zutenak, txertoaren kontra, txertoa txarra zela esaten zutenak. Zer egin behar genuen horren aurrean, erredakzio moduan? Hor galdera handi bat izan dugu, eta ez da erresa izan kudeatzen. Izan ditugu, bajak izan ditugu berria lagunak. Esan dutenak ez dutela, ez dirala gehiago berria lagun izango, zenbait diskurs hori ez diegulako erreparatu. Izan ditugu kritika gogorrak. Nun jarri muga? Ez da erresa izan. Ez da bat ere erresa izan erantzun bat horri ematea. Guk azkenean, desinformazioan jarri genuen pixkat, ez da? Argi, gaur egun desinformazioan unasten den bukatzen den ere ez dago beti argi. Baina argi ikuste genunean desinformatzen ari zen norbaitei hartu nahi zuela hitza edo iskatzen nahi zela hitza edo eman behar geniola hitza, hor uzkurtu egin gera. Ez gai horri, ez erreparatzu, ez zaiolako erresparatu behar txertoak egokiak diren, behin da berri txertatzea ona den, edo virus honek ekarriko duen kontrol sozialaren ez dakizerri buruz, gai horiek nik uste denak dirala jorratzekoak, baina nahi izan dugu lema guk eraman. Bale, hitz egingo dugu honi buruz, baina guazen lema guk eramatera, ez? Hori izan dugu jarri egun, muga. Esmatu dugun, segurazki iritziak askotarikoak izango dira, baina eta gero egin genuen serie bat, lankide batek egin zuen apropio, uste-ustelen inguruan, horre ere pedagogia garrantzitsua iruditu zitzaigun, zabaltzen hori ziren zenbait uste-ustel, gure ustez ustelak zirenak behintzat, eta zialariekin hitz egin da, reportaje serie bat egin genuen propio horren inguruan jarduteko. Zientzia zimendua izan da, nun bukatu nahi hori gogoratu aurretik, ez da? Eta hemen, egin genuen alako serie bat baita ere, Miren Basara, Sana Galarraga eta Izorte Santi juntatu genitun, egin genuen olako mainguru antzeko bat, zer dakigu, izan zen, izorri aurreatu hazi joan batean, zer dakigu orain, ez? Orain beste bat egin genezake segurazki, ez da? Ordutik asko ikasiko zelako gai honen inguruan. Eta bukatzeko badatuak izan dira, beste ezinbesteko langai bat, ez da? Ezagut berria pentsatzen pixka jarraitzen badezute, Euskal Herri osoko datuak jarraitzeko bidea gure grafikoak izan dira, hor talde batekin du lana ikaragarria da, eukidun begira da, oso zolila izan da, talde bate propio jardundu lan horretan, eta haiek onartu didate eta adierazi didate, komen izala adieraztea baita ere, zailtasunak izan dituztela askotan administrazioaren partetik, ez da? Gardentasun falta, datuak berandu heldu direla, eta askotan ez dela esplikatu datu horien atzean zer dagoen, ez da? Eta, esan diate baita ere, adierazteko datu publiko eta irekiak sortzeko kultura eta praktika falta ikusi dutela, egon diren zailtasun horien atzean. Eta gainerako, oraindik ere, eguneratzen ari geran, gero eta zailtasun gehiago daude, orain ja datuak, aldatu egin delako, baina, hau izan da beste zerbait, eta eskertu besteik ez. Hasieran uste baino denbora gehiago eman diogu Arantxari, baina uste dut merezi izan duela oso informazio politia eta zabala eta kritikoa eman digulako. Orduan zuen txanda da orain, alderak egiteko baditu minutu batzuk, eta
Alderaren bat baldin badago? Segun. Ba. Ez dakit, asko hitz egin dugu gure artean, eta... Bai. Ez. Disidentei, a ber, disidente zerri deitzen diogu. Bai. Egila. Hori da. Vale. Guk, ez dakit, adibidea jarri ditut. Erakundeetatik ari zirenean esaten osasun ziurtagiria ezinbestekoa zela eta osasun ziurtagiria denok egin behar genula eta hori izurri honen kontrako neurri oso eraginkorra esaten ari zirenean, guk elkarrizketak atera ditugu eta iritziak publikatu ditugu eta sustatu ditugu eta uspotu ditugu geukala bilatuta adierazten dutenak hori ez dela horrela. Hori jakina egin dugula eta esan dudanean ikuspegi kritikoarekin jardun behar dugula, dena hotzan ezin dugula hartu, nik uste horretarako alegina egin dugula. Edo instituzioetatik ari zirenean esaten, edo farmazia etxetatik iritsi direnean titularrak ez, beste dosi bat hartu beharko da, zientzialariak elkarrizketatu digutugu, esan digutenak ez, hori ez da horrela, ez da gehiago txertatzeagatik, ez da dena immunitateak ez du, erantzun immunitarioa ez da hobea izango. Horrelako iritziak noski argitaratu ditugula, eta sustatu eta bultzatu egin ditugu. Lehen adierazi dut, non jarri du muga, eta ez dakit mundu guztia ados dagoen ere, hori horrela egin dugu, baina izan ditugu gure barruan ere, eztabaidak eta non jarri muga galdera bada, eta galderek ez dute beti erantzun erresa. Zenbait ahots iritsi zaizkigunean eta ikusi dugunean, ez dakit, esaten ari zaizkigunean, ez dakit zerra bat, adineko pertsona hildirala, txertoen ondorioz, eta haut, ez dakit ze, irudite zaizgunean oso informazio kontrastatu gabearekin eta kontrastatu ezin degunarekin eta desinformazioaren mugetan dagoen informazioaren aurrean planto egin dugu. Bai. Zagiten entzuten den? Entzuten den? Bai. Nire galdera zen, pixkat, horren hildotik ere, baina pixkat informazioa tratatzeko zailtasunen inguruan, ze hasieran aipatu duzu Arantxa nola egunerokoak jaten zaituen ez, eta COVID-19 kasuan inoiz baino gehiago, inoiz baino argiago ikusi dugu hori ez, goizean albiste bat zegoen, atxaldean beste bat, eta iluntzean oraindik ere beste bat agertzen zitzaigun, asket, horrek nolabait irensten zaitu eta zaila izaten da galba moduko bat ipintzea eta pixkat, zure ikuspuntua, zure begirada luze hori pixkat mantentzea, askotan albiste edo informazio holde bat dagoenean eta ez daukazunean denborarik ere kontrastatzeko, behar bezala kontrastatzeko, eta nola mantentzen da ez oreka hori. Oso zaila da. Talde bat eukita, horrek asko laguntzen du, ez da talde bat eukita pixkat horretan pentsatzen, horretan mamitzen, eta lan asko eginda. Egunerokoari erantzuteko eta egunerokoaz bain, refleksioa, gogo eta pixka kritikoagoa eta batera eta bestera begirada zabalagoa edukitzeko, zeren egunekoa bakarrik jabazan ja nahikoa irensteko, ez da? Orduan, ez dakit, lan asko eginda, nik uste lan asko egin behar izan dugula, beste sektore guztietan bezala segura eski, eta beti zerbait gehiago emateko alegina egiten. Eta hori izan da, begirada, ni askotan gaindituta egon naiz. Nekien nola benora begiratu. Egia esan dut. Bai, kaixo Arantxa, Carlos Ibargüenez, Donostia Hospitaleko medikua.
Zenbait kontutxo bat, nik uste efektibamente neurria jarri bertzaiola informazioari, eta nik ikuspegi pertsonaletik, nik uste hortan desente asmatu duzuela non jarri neurria eta non jarri muga, ez da? Eta aipatu duzun beste kontua, sumatu duzuela instituzioetatik eta bereziki Eusko Jaurlaritzatik hor arresi nahiko importante bat, guk ere eukidugu sensazio bera, ez? Eta nik uste gainera, beldurri gabe zentsura hitza ere erabiliko nukela kasu honetan, ez? Guk sumatu dugu, askotan eskatu diguzuenean iritzia eta jo behar izan duzuela gora, eta goitik debekatu egin digutela zuekin harreman hori mantentzea, ez? Eta hori horrela izan da, eta gainera konpartitzen dutera bat datuen kontua, ez? Zenbat kostatzen egun benetan datu errealak eta egiazkoak maigainean jartzea, ez? Eta gure ahultasunak eta gure ezinak maigainean jartzea, eta eske pandemia baten barruan ezintasunak eta ahultasunak ez baditugu, eske ala behar du, eske ala izango da beti, ez? Eta zenbat kostatzen zaigun hori onartzea eta zezaila egiten den, ez? Bai, aurretik ere ala zen, pandemia baino lehen ere askotan ez dira erresak izaten, prentsa bulegoekin izaten ditugun harremanak, eta osasun sailarekin bereziki ez dira errazak izaten, ez? Badago talde bat, batzutan lan oso ondo egiten dute, eta berehala ematen dizute, behar duzun hori, zuk zure lanerako, baina beti ez da horrela izaten, eta hori konpartitua da beste medio batzutako kazetariekin eta bla ere, beti ez da horrela izaten. Neurri batean gaine ulertzen dute, kazetariok ere, pandemia baten erdian, traba egin dezakegun momentu jakin batean, eta esan behar zaigu ez, itxoin, orain lan egin behar dugu, baina 2 urte luze dira, ez? 2 urte luze dira, eta guretzat ere, profesionalekin hitz egin ahal izatea, teknikariekin hitz egin ahal izatea, eta lehen lerroan dagoenarekin hitz egin ahal izatea, oso garrantzitsua da. Zenbat kostatzen zaigun ahultasunak erakustea? Bai, denoi gure bizitza personalean eta erakundei ere bakosta egiten zaie, eta nik uste krisi honetan agerian geratu dela hori ere. Bueno, beste galdera bat egiteko aukera dugu, eta ja utzi beharko dugu. Norbaitek egin nahi du? Bai, bale. Bueno, Arantxari, zuk komentatu duzu lantaldeari, eskerrak emotia eta zoriontzia, datu objektiboak emotian, edabidetan sarritan joera izaten da bastante provintzianoa, ez? Eta toki bakoitzean, edo izan ezkero, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta zentzu horretan, zoragarri izan da, ez? Nik behintzat, behin eta berriz erabili izan dut, hitzaldiak edo prestatzeko edo dena delakoa, ez? Eta gero bestalde batetik komentario bat egitea, egonda pandemia osoan zehar, Osasun Mundu Erakundeko webgunean, egonda datuak eguneratuta eta herrialdez herrialde, kriston informazioa bai, pizkat ikuspegi globalagoa eukitzeko, ze batzutan, atzo komentatu bendaun bebai, ez? Osea, Suediaren ejemplo esate baterako, behin eta berriz ipini dela, eta ze diferentzia izan da portaera, ez? Virusana Suedian, pandemian zehar, beste herrialde batzutan bezala, ez? Eta gainera oso kuriosua, kriston diferentziak egon direla herrialdeetan, ez? Eta normalean, gutxi jotzen zuen toki baten, gero urrengo olatuan, derrepente ikaragarri izan dela, ez? Orduan, pixka bate ikuspuntu orekatu eukitzeko, niretzako izan da kriston tresna berriana eta Osasun Mundu Erakundea pixkat ikusteko, bai. Bai, horregaitik datuekin bukatu nahi nun, uste gurea gauza batzutan asmatuko genuen, beste batzutan ez, datuekin argi eta garbi asmatu dugu, eta horrekin bukatu nahi nuen, justu, eta ikuspegi nazionaletik zer esanik, ez? Bueno, mila esker Arantxa, honekin amaituko dugu eskerrik asko. Oso, zuei. Ekartzagatik. Zuei.